Covidak berezi egin duen ikasturte honetan beste gauza batzuen artean bidaiatzeko aukera ere moztu zaigu. Baina bidaiatzeko beste modu bat aurkitu dugu, eta abesti eta dantza ezberdinen bitartez munduko txoko ezberdinetako kulturetan zehar egingo dugu ibilbidea. Abre Afrika hondarpilarekin, eskolastu mesedez janariarekin, iritsiko zarete gamelu batekin, animatu zaitezte etorri gurekin. Lehen geldialdia Afrikan egingo dugu. Hain lurralde aberatsa eta aldi berean zenbat behar dituzten bertan. Hala ere, beraien dantzak, musika eta alaitasuna mundu mailan parerik gabekoak dira. Kultura honetaz gozatzeko, LH bateko Joanaren gelakoek abesti afrikar bat abestu eta dantzatuko digute. Lurralde eder honetako abesti eta mugimendu alaiekin jarraituz, LH seieko ikasleekin beste bi abesti ikasiko ditugu. Silla jamba eta paketume. Biek ere erritmo ederra dute. Abestuz, astindu dezagun gorputza. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa, Kenya yetu hakuna matata. Cuencos, si ya jambe cuca y cuencos.
Tapatzen dute beraien gorputza, hanbait dute arraro beraien hizkuntza, kontaminazioarekin zegoen eskusa, aso zuzen eta bai koronavirusa. Hemen ibili gara ona eta gara, Asiara joan naiz eta nikara. Baina bueltatuko naiz berriz behar bada, pozik joango gara denok Koreara. Bigarren geldialdia beste kontinente batean egingo dugu, Asian. Bertan iparralderantz joko dugu lehendabizi, eta txinatarren eta korearren kultura ezagutuko dugu. LH3ko Arantxa Salaberriaren ikasleek ongi ikasi duten bezala tai chia. Eguna ondo hasi eta gorputza prestatzeko erlaxazio teknika aitzindaria dugu. Praktika dezagun beraiekin. Bertatik oso urrun Korea dugu, eta duela urte batzuk mundu mailan ezagunena egin zen PSY musikariaren Gangnam Style abesti ezaguna dantzatuko digute jarraian. Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어 Udanetan ibai nahi dejun Frantzira, jende asko joaten da turra ikustera. Ara joaten bazara, june zeldorrera, leku polita bai da junzu gozatzera. Hainbeste dantza egin eta gero, nahiko nekatuta gaude, ezta? Eta Europarontze egiten badugu salto? Bertan denok lasaitu eta pixka bat deskantsatzeko. LH bateko uxueren ikasleek Frantziako lokanta ezagun bat abestuz lokuluska bat egitera gonbidatu gaituzte. Baina tarte batean bakarrik, Gero martxan jarraituko dugu berriz. Frère Jacques,
basker poltsikuan bertako txampona, eta gero nik inde kristoneko broma. Bertan egoten da beti zoriona, Polinesia dugu herrialde ona. Haze martxa dagoen Frantzian ere, Kankan abesti ezaguna ere frantsesa da ba. Ondo esnatu eta gero, berriz ere Asiara itzultzeko aukera dugu. Bertan, LHB-ko Maialenen gelako ikasleek Polinesiar uharteetan egiten diren pare bat dantza eskainiko dizkigute. Jaka eta emakume polinesiarren dantza. Haka! Hands on your hips. Bend your knees. Slap your thighs with your hands. As hard as you can. Slap your thighs with your hands. As hard as you can. Stamp one foot on the floor. As hard as you can. Stamp one foot on the floor. As hard as you can. Cross your fists in front of your face. Put your arms down. Slap your thigh, chest high. Look at the sun. Slap your thigh, chest high. Look at the sun. Elbow, elbow, elbow high. Look at the moon. Elbow, elbow, elbow high. Look at the moon. Hands on your hips. Bend your knees. Thigh, thigh, fist high. I am strong, strong, strong. Thigh, thigh, fist high. I am strong, strong, strong. Slap your thigh, chest, chest. I'm as strong as the best. Slap your thigh, chest, chest. I'm as strong as the best.
iti, pendua pepe, ia Ia hotu mai tohe, ito e ofendua, papaura tome tua Brasilera noa, futbol ikustera, deskansoa hasita goaz bazkaltzera, partidua eta gero beti bainatzera, edo zetarako bai joan Brasilera. Asiar kontinentetik itsasoz joan da, Ameriketara iritsiko gara. Eta bertan, brasildarren inauteri eta festa giroko dantza batean murgilduko gara. Ikusi, dantzatu eta ondo pasa LH2ko Arantxa Segurolaren ikasleekin. Bestalde, badakizue, brasildarren eta portugaldarren hizkuntzak oinarri berbera duela, ezta? Bada, festa giroan jarraitzeko hizkuntza horretantxe idatzitako izenburua duen abesti bat ikasiko dugu. LH6ko abesbatzaren eskutik. Bandina dabila. Ahotsaren bidez instrumentu ezberdinak irudikatzen dituzte abesti honetan. Instrumentuak identifikatzeko gai zareten, eta jarrai dezala festak. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah.
gerrak hasi ziren, pixkanaka jaisten, horregatik bizitzen gara ondo hemen. Dagoeneko bidaia luzea egin dugu, eta bueltatzeko ordua iristen ari da. Azken geldialdia etxean egingo dugu, gurean, gure Euskal Herri maitean. Eta bertan, abesti ezberdinak entzun, abestu eta dantzatuko ditugu. Ikastola eguna da Aztegi ikastolan, eta festa giro ederra dago. Niko Etxearten Euskal Herri rock and roll, arina, zerutik lurrera eta gimnasia erritmikoarekin liluratuta utziko gaituzte LH3ko Josebaren gelako ikasleek. Ikastolako txoko ezberdinetan ekintza gehiago ere baditugu. Musika gelan LH5ko Jokinen gelako ikasleek prestatutako edalontzi perkusiozko ekitaldi berezi bat dugu prest. Goazen barrura! Gora eta bera zerutik lurrera, trena pasatu da baina ez da azkena. Hemen ez da galtzen itxaropena, izuta gara fuego gure jarrera. Beti izan nahi duzu lehena, orain aldiz izango zara azkena. Gelako atzean esertzen ginen, orotan ikasle honena. Zer moduz den ongi edo gaizki, zer edaten fanta edo whisky. Gorroto dut egitea futin, nekatuta egunero desin. Nahiago dut egitea music, hauekin dena darra zaixi. Aspertuta lu bat irrefit, astoratuta beti berdin. Ez gara ardiak gara otxoak, ez gara onak gara gaiztoak. Batzutan irriak, bestetan malkoak, hitzen ez nahuena biltzen hau sendoa. Ez gara ardiak gara otxoak, ez gara onak gara gaiztoak. Batzutan irriak, bestetan malkoak, hitzen ez nahuena biltzen hau sendoa.
Traffic jam, I was quick to pay the girl like I was getting moolah, baby. Euskal Herrian daude burutan bombilla, kultura daude bada ondjoen tortilla, maskarilla jarrita joan bere bila, Euskal Herrian daude kriston gauza pila. Eta orain, LH5ko Mariaren gelakoek instrumentu ezberdinekin Dance Monkey abesti ezagunaren moldaketa instrumentala egingo digute. Haze artista kuadrilla dugun gure ikastolan. Eguna behar bezala bukatzeko ikastolako sarreran LH4ko ikasleen eskudantza eta ereserkia izango ditugu. Ondo pasa eta hurrengora arte.